Bai, kuriosoa izan da korrika Buenos Airesen bizitzea, ze, bueno, bidaia hau hasi aurretik, duela 3 hilabete, korrikaren datak atera ziren eta konturatu nintzen ez nula biziko Euskal Herrian, eta segituan begiratu nun, nun harrapatzen nindun, eta Buenos Airesen, baina ez nekien nun edo nola egingo zen, eta bueno, egia da, euskaltzaleaken kontaktuari esker, jakin genuela hemen izango zela, ez. Eta oso esperientzia berezia, ez? Etxetik kanpora, gainera, bueno, 24 orduz jarraitu dugu asko zuzenekoa, eta bat batean hemen egotea, ez? Eta ikustea hainbeste, bueno, hainbeste gazte, ez dakit beste urte nola izango ziren, ez? Asko igual ikasten daudenak edo hemen bizitzen daudenak, baina baita ere bertako euskaldunekin konpartitzea egun hori, oso berezia izan zen, korrika egin genuen nahiko azkar. Eta gero bai oso kuriosoa izan zen, gero baita ere trikipoteoa, giroa, ez? Ikustea hemen ere, bueno, bai, ez dakit, trikia eta bar, ez? Nola momentu surrealista ere bazan, egotea Buenos Airesko kaletan zehar, dantzatzen, abesten. Korrika badala euskaldun guztiontzako oso ekimen berezia, emozionatzen gaituna. Ni, bueno, beti, uste dut beti korrika egin izan dudala, ez? Eta gainera etxetik ere jaso izan dut, bueno, atxikimendu handia, bai korrikarekiko eta bai euskararekiko eta euskalduntzearekiko, ez? Ama ere euskara irakaslea izan da urte askotan, eta gainera, lehenengo korrika haietan ere ibilitakoa, eta bueno, elementu guzti horiek juntatzen direnean, bat batean etxetik kanpo, ez? Sortzen dute beste sinergia bat. Orduan izan zen oso esperientzia polita.